sentimentuen gora beran, asarri zerdan, eta zer kasarratzen gaituen, eta holako gauzak. Saio interesgarri, Oso politia maiten ebetan lan itzela, asko guztaiako. Eta guk piste gauza dote oin kengo dugu, ez? Odlola ekarriko. Ez que, hain lasai, hain gelitxunaz, pixka barrenak askatute. Bai. Oin, tarte egokizeko goin, asarre eta olako gauzak berbain dauzela, oin, alaikasunen eto. Hori da. Eta hori bakitxo zein da, gure tarte famatu, Gure lehiaketa famatu, Eta sorpresa eta guzti. Toma! Wow. Eta eskoi estartieri zarrera moten bere ahotsa entzun barik. Aupa, gonbidatu, berezi, maixu, laixiarriatik eukide, ez dakizan definidu, zuzara gure zutabe gogornetako bat, zuzara gu gara zu. Arratzaldeon, Ander, bai, arratzaldeon. Altzazu zu, altzazu ni. Aupa gontzal. Zer zelan. Aupa, oier! Arratzaldeon, bai, zelan. Gure bakarlari zaunena. Nik hemen espero naben sarri olako non hor famaturen bandiri zozo esateko, baina ez da otorri inor. Zube bakarrik etorri sari, parkatu oier, alfombra gorrize eta nahi pini hotxugu, eta hori da, tekuzun eskerreneko berbia. Nik lurreniko zikin ikustu dut. Jesus. Bai, arrato botika begoz horrezkin baten. Baina, bueno, pizkat ipiniko segunera gure entzuliek, ze bakizue gure lehiaketie zer dan, oier ekartzen dugu astero kantuen, eta gaurko honetan, bera hemen dagugaz, kantu ez da izango audio bitartez aurretik grabauko zozer, baizik eta zuzen egingo dago gauza bat. Eskertzen da zuen atorri zena oier, benetan. Eta, bueno, pizkat egunen ipintzeko zuek, astero bera kantuen ipintzen dugu, nananeetan, edo ez dakizetan definizu... Bai, nananeetan. Kanteatan, bai, kanteatan. Ba, zozer egin dozku oierrek, eta zuen erronka izaten da, zer kantetan da bien asmatzie. Ez da oso erreza izaten, batzutan errezaue, bestatzen gatxaue. Eta, ba, bueno, parkatu hemen albotik zozen zondabe? Itxagon, hasi aurretik, gaur zanik gauza bat, Ander. Bat, bi, hiru, lau? Vale, etorri naz eta antzuaz, guzurrasko entzuaz hemen. Guzurrasko? Bai, ez da gani alboku, guzurrasko esaten ibili da. Venga, aklarizu asuntua. Bera puntuala dala, A ber, oier, bizedes, Ez itxitxarta, Astero dabilela, musiki baju, holako gauzak. Guzurrasko esan dauz. Ja. Bueno, trapuzarrak botateko igual, urrengo baten zintzagana mintzera konbideteko zaitugu, eta bota trapuzarrak. Ze momentu da, lehiaketako momentu izan da gure momentu euforiko eta top izeten da. Eta, ba hori, gogoratuko dugu, pasan azteko zera, zan zan asuntue? A ber. Dinot, ez kantzino, dinot, zan, eta hori, eta Imar lagundu iztezu, zebak. Bai, komplikautxu esan, eta hau zan, berrizeko mafrea segurutxeko arduradun di esan, Idoia eta Javi eskainite. Aupa, Idoia eta Jose Antonio, Arategi izen gaztetako, 30 euroko, bale bat. Hori da, eta esan biogu Jose Antonio Arategi izen bertan sortaiko txuletak probetako aukeri ukin gendule jonbari eskerrak. Eta itzela dause. Itzela dauz. Emizuez, brasan gitxien je oso gozuek dause. Hori, eske bakizu, COVID asuntu dala eta ezin gara danok elkartu. Urrengo baten hau libre danien erosiko guztxuletak eta proboko guztanak, baina benetan zauzuet, kalitate honeko harakizi dagoela bertan. Eta honen izango da, pasan azteko audizu entzun. Bergo horazti, eta ikusti gure autorien. Wow. A ber, Ander, gauzatxo bat astiako, Maitane irate. Niri ez, dan hori, A ber, intru ez dugu, entzun, teknika? Eta gure aste honetako lehiaketa da, Ator kantari... Oier! Ator kantari Oier. Ia.
Ja, intro barik ezin ginen hasi tartea, astu inako ixe. Emozioak aurre eginda, hitzak ahaztuta aurrera egin dute, introa ere janda. Aserreak, postasunak eta laitasunak begiziak itxi oskuz, eta eskara konturatu, intro ez dugu lehipine. Eta bakizu ni sekernetan dozen bebai, ja, lehenko gaitxei bueltute. Josetxu modoko pertsonak, Josetxu modoko pertsonak. Ezak hortan, berak itxan, berba denbora guztizen, eta ez tozkun berba egin izten, Etxaria hortan Josetxutaz. Josetxu astune, majue, baina astune. Majue, bera bakarrik, Nik ez dut eukindote, baina astune izan zen. Bueno, eta aurrera jarratu egun, desliz honen eta gero. Eta barri entzungo gu, bai, falta egin dau, barri entzutiek, bai, hainberdino baietz, ez da izen kapaz ondino azertako, ni haitik ez, nik esango nekeia ez, audizuekin, bini edo... Bai, erantzunek entzungo bai. Aber, entzule... Nixina, ez dutela rapa bazkeren momentu Aber, entzule gauzate, gure gu aklarau. Nik barrio kantakotzeet, tranquil, ipini. Baina ez entzuna. Eta entzuleri pixka eta aklarau gure zeu, esketeko naste borraste, bat hemen itzela, ze grabaketa azterako orduen, dana borroiaku. Eta oin gabiz sobre la marcha barrez dana, bueno, antolatu guran, eta bagabiz, astiro bagabiz. Eta ba hori, hasiko gara astero, bueno, ez, igual azalduko audizuek zehaitik etorri dien. Bai, ez da. Vale. Audizu epa. Se esan genuleko, zenan da, hemen... Bai, audio bat, erantzune bieltzerak orduen, WhatsApp bidez, audio bat bieltzen mazen duen sosketan, zure izenagaz bi papeleta sartuko diela. Hori da, ez? Osa, idatzizko parte hartziek, papeleta bat. Bakarra. Eta audio bidez, bitartez, bikoitza. Hori da. Eta, erantzun, bueno, hori gero esan guztan, bai. Bai, man! Gauza buruetu jate, baina ez da momentu hasi. Bueno, gabiz gu gure buruen aztetan eta tekniko maretan, así que, beraz, ipini egun gure entzulien lehenengo audizue. Hori da. Haupa lixiar, asteuntako kanta, bueno, asteuntako dogaten astekoa, nik uste dela, itxasoa gara, pentsazpine. Espero dut garaiz bidali zen audio. Haupa lixiar. Oinguen espero dau, Horreko trompeta basta oinguen... Hau izen zan, Bueno, uste dela... Badakit, Hau da trompeta joskune. Vale, parkatu. Hori beste bat zan. Villa Libre! Villa Libre. Parkamenak laizia erratitek, pentsado zuizen zabela, baina... Gero torrikoako beste. Gero torriko da beste. Bueno, papeleta bikotxa gozu, naik ez denboraz justu ibili, parkatu dezoz, baina horrengoen harintxo, mesedez? Hori da. Venga, horrengoa. Hola, aste honetako kantie itxasoa gara da, kentzazpina, mozu bat, agur. Agur. Beste bat, zuetzako. Beste bat. Zerako esmeru, Bai. Ondoz, ez da usur esanek? Saludo. Ondo esan da, agurtu da, mozu bat. Ez dakik ondo esan bada, Hori gara zaingo. Boto bihartzeko kantado miko lekiela. Bai. Ez da? Oierrek emondaben proposamena, itzela. Oso ona. Incluso iru bierba da, Iruko iza. Papelete iruko. Bai. Kantetan da, bueno. A ver, aldatu dugu zen... Kantetiegaz instrumento bat jotie balio dau. Bai. Zelenguen trompeta jozkuen. Kantau. Vale, kantau. Bueno, ritmo eta igertema da, iru papeleta. Kantau, baina kantien amaieran esan ze kantadan. Hori bestela... Nube gara la hostia, gabiz hemen arauek aldatzen. Bai, aste bakoitzien. Hor, puntuan epinako, eta venga, iru papeleta. Gu gara ator kantari oierreko labi. Guk... Juridiko teknikoa. Arauak gure eskutan dauz, eta alantxe geritzen da, ez? Orduen idatziz bat, audio bitartez bi, eta kantuz, inezkero, ja, iruko itza. Iruko itza edo lau, ez? Iru. Lau. Okurri dugu dago zuzen, lau izeteko. Nire ustez, hore gure lau ipini da horrengo beran. Opa, Ander Naiz da abstuko dute abesti bat. Ez tozte zu, itxi. Osa, hartu dut parte lehiaketa honetan mile bider, eta ez tozte zu itxi parte hartzen, hasi que... Faltaria, mes? Amari esan. Kantetako, karu gongo da asuntua. Baina, bueno, jarraitu, venga, iru papeleta, horretan garatzen da. Baina hori urrengorako, jarraitu ikun honaz. Haupa, aste honetan nago
aurrekoan bezain seguru. Gaio. Baina nik esango nuke Kentzazpiren itxasoa gara dela, asteantako kanta. Eskerrak, Eskerrak, ez hauzela inziurrengoen, Sarinakoen oso ziurregon zinen ba. Ostras, zelako... Zelako tono esatzen. Txantxa zen. Txantxa. Eskerrik asko, bialtziarren erantzune. Audioz. Hausan filosofue, abesti esan. Hausan, saben. Nik uste dut, Hau da rekal. Rekal da. Rekal? Ez, zer rekal. Teikio dut ez rekal. Rekal. A ver, kontestu nepineko entzuliek. Ja. Persona honek, deitzen dala... Martxel. Aupa, Martxel. Bai. Jau, Martxel... Lasa. Hori da, Martxel Lasa. Martxel Lasa, bializko erantzune, gure telefono zenbakire, dala 654-03-7 Ara bializko erantzune, eta gu gure barik erantzun dutxego, hau parrekal. Bera, beste persona bat izango basa moduen. Da bueno, barkamenak laizia erratitek, eskertzen dugu zurantzune jasotzia. Horia. Eskerrik asko bidaltziarren, jarraitu bidaltzen, eta, a ber... Isilik eratu. Amaitu dia dizue. Lo mucho, no volverá a eta ocurrir. nahiko gaurko izendana, eta, bueno, honena izango da, benetan, bersin originala goi erratzien dala entzutie. Jakiteko, asmatu da ben, edo ez da ben asmatu gure audizuek, eta parte hartzaileek kantie. Na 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 na. A ber, etorri da orduen, izen da orduen, txaran, orduen erantzune, asmatu da besta, audizue biali doskuenok, erantzune, izen da... Itxasoa gara, Kentzazpine! Eskerrik asko parte hartu dozuen dan hori, audizue biali dozuenok asmatu dozue, Kentzazpine itxasoa gara bestia izen da. Eta, bueno, esan dugu moduen, Sanize Ander, izen da Mafre asegurotxeak... Berrizko Mafre asegurotxeko arduradun diesan Idoia eta Javi eskainitxe. Aupa Idoia eta aupa Javi. Jose Antonio, aupa Jose Antonio, arate gizien. Aupa Jose Antonio. Arate gizien, gaztetako 30 euroko bono bat. Eta, bueno, gaur sosketarako deku esku inosente berezi bat. Bai, benetan inosente bera. Lehiaketako burudan oier. Buru, hautsa. Eta bueno, hemen deko berak txolopotie, parte hartu duzun danon erantzun duzuen danon izenagaz. Txolopotie. Ostra, haue trabo ikenaz ni apurua dander, Gustot dopin asko da, bai, larri. Izarra. Eta bueno, hemen deku parte hartu duzuen danon izenak, eta bueno, oierrek atarako dauen papeleta bat, jakiteko non irasi dauen Jose Antonio arategiko 30 euroko bonue. Gilegan eskaitxeko beste. Jakin deizuen, barriro be, hemen gabiz grabetan, maitan edeko hemen grabetan. No hain ni trampa ni karton. Bueno, eta tekniko nahi duenen erredoblea jarri, eta gure zutabeden oierrek hor da. Hor da, eskua barruan. Eta... Atara da uizunako saliduna. Atara kamara lehengo, gero ikusiko guk. Irabazlie! Aupa, Leti Alberde! Zorizionak Letizia. Imagineta, Letizia izango dela, ezta? Ez dakiko, Letizia. Gure Leti Alberde. Zorionak Leti, zorionak Leti, zorionak irabazi dozu, 30 euroko balie. Hau pander, Terrible. Kanta ikaragarri ja. Bai, gora etorri ja. Eta, bueno, betiko moduen ez, irabazligaz, letigaz kontaktuen ipinean saiatuko gara. Horia. Ia, irabazle, itxaun, Itxiko txegu gure... Zainoa, tonua. Gure oier burueri, erantzuten. Oier. Sentimentuaz, eta... Eta audizua? Ia, Leti. Bai. Hola, Leti, Arratzaldeon. Bai. Arratzaldeon. Bai, Arratzaldeon. Laizia irratitik deitxotxu hau. Laizia irratitik deitxotxu hau. Laizia irratitik, bai. Esateko da, ongaztien zuk irabazio zule. Zer esateko da, no zer? Aste honetan, Sarize zuri edala.
Aupa, Leti! Aste honetan, zozketa nik irabaziot. Hori da! Leti, bai! Zorizona! Aupa, Leti! Parkatu, porque hemen dauz zoratzute dauz. Zer eza, zaizin du, mesedez. Zer eza ostezu, mesedez. A ver, esan inguruko hori izitzeko, mesedez, A ver, Silence, please. importantia. Irabazlien irabaz! Aupa, Leti! Zorizona! Eta zer da zaria, zer zaria da? A ver, Leti, Bai, esan. sarize da. Berrizeko, Mafra segurotxeko, Idoia eta Javi, eskenite, Jose Antonio Arategi zen gaztetako, 30 euroko balie. Isorretako... 30 euro balie gaztetako karnizerian ilurretan? Hori da, txuletak eta jateko! Aupa, Leti! Eta... Aupa, Leti! Badakizue, laizier irratizez. Gaur estrena dugu barbakoa. Aupa! Eta oso ondo, kela, etorriko jaku oso ondo. Aupa, ikeragarri, barbakoa barri zen. Jose Antonio Arategiko txuleta. Eta zera gertzen da zarizen, ose, que no sé. Junzaite, Leti, junzaite guruzunien Jose Antonio Arategire, haurek badakizie, esango txegu zeuk irabazi dozule, eta handeko zu gaztetako 30 euroko balie. Barbakoa erako. Oso ondo, mi esker dana gaitxik, Da zu nor zara? Leti, Ja, juiaku. Ai. Emozina baina. Letizia, Emozionaute da. posaz jantzan hasi da, Leti. Eta zu nor zara? Aizti, Aizti? Aupa! Alberdi, baina izena ez dakigu. Ana. Hala? Ala, Alberdi! Ba, zorizona zuetzako, Ana! Eiga, mi esker. Beitxo, jo kinen ama, esatu gaza gutxe. Opa! Betxe! Oso ondo, jo, da txien orduen. Hala, viva México, ondo izan. Bardi, Mi esker edan hori. da junzaitezie, Jose Antonio Arategire, 30 euroko balie gaztetan barbako antzako. Zorizona! Venga, mi esker, Agur! Niretzako sekulo kino gundeirik onena. Aupa Leti, aupa iztie, ala, Ana, Alberde? Bai. Aupa, zuek, ikera gartzen zari. Eta, bueno, horrela jarraitu biogu guk, sari jemanatu dugu, eta ganea emozio bizitzen, emozio zuen. Eta oin, aurrera jarraitu biogu, eta nobedade aste honetan zuzenien abestuko esku Oierrek berak, ia barrieri usteko gai garen, ez da errezeitzengo, eta berak elegiko daukantie, ez dakigu, inope ez dakigu, bera bakarriaki, eta, bueno, Oier, zuk esango zu presno zauzen. Urbildu mikrofonora, A ber, itxan, ipiniko txago hemen mikrofonue hauen, ondo abestu, opa, hau ez da altzen, Ipiniko txago albokoe? Bai. Pinori. Urreatu, hemen gabixe kantie pertsutan. Hau da, inedito, Ator kantari Oierren, Oier presentzialki, laizia erratiko estudizuen, zuzenien, zuentzako. Hori da, sarize banatzen bebera, jo, Jesus. Zueia presa usian? Entzuteko presa. Eta, esaten bagu zeinan... Sarize, karo. Sarize, eta... Eske. Zenbakize, bai, zenbiku, goratu biko. Gaur maitanek esango da besta, telefono zenbakize. Maitan, irati, esango zu zeuek. Sarize eta telefonu eta. Vale. Bota telefonu. Hau pairati, venga. Venga, va, dale. 6 lau, 0 iru, 7 beratzi lau. Berri esangot? Bai. 6 lau, 0 iru, 7 beratzi lau. Fallo barik. ¿Ves? Vale. Bai, da sarize da, irati, oingo sarize edo maitanea. Maitane zazu. Ez que me gaitz, mikrofono faltan Oio, gauzuta. saiz izango da nire proiektu pertsonaletik, hoben holan aurkeztu izan nuen, lore hartien deitzen da, eta pentsaot, politi izango zala, pertsona bateri, bakarra, kamiseta bat, jostie, holan gure logo egaz. Laizia erratiko logo ofizialagaz, Momentuz bat. Momentuz bat izango da, gero ikusiko gu, baina momentuz pertsona horrek bakarrak, ekingo dau kamiseta hori. Bai, lore hartien, a t-shirt for limited edition. Yes. Osa, orduen, labur bilduz, laizia erratiko kamiseta ofizial bakarra, egon da, bat bakarrik, irabaziko dau, ator kantarin parte hartzen duzuen artien. Hori da. Jo, ikaragarri. Eta Oier, no zipini biozue kantuen. Bai, entzumiko.
entzumiko, así que ez dakit. Pasu, oier presauz? Ni presauz, gure oso nion. Bai. Venga. Así que bueno, beste barik, hemen deko zue. Isiltasuna eta ondoa. A ver, videoclipe hasten dau. Horpegi. Ebiz hemen telefonuen. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Mama! Nana! Ikaragarria! A ber, tekniko, txalo zaparrada bat, aldo zunien mesedez, danok karrega zeitzeko. Aupa, oier! Ikaragarria! Egun gara danok, Ikaragarri zuzenekoa. A ber, txat, hemen gabiz. Espero, te guztu bizena. Listo. Asko. Itzela, sakona. Ikaragarria! Sakona. Osa, benetan, hauen zulio, eskertu bizuen gauza bada, lortu egu oier kartie, zuzenien, ator kantari oier lehiaketara, laizia erretire, hemen deku oier, abestuzku zuzenien. Zuzenien. Jo, ikaragarria. Ipiniko da, tartien bertan, ipiniko hautsa zuzenean. Live, puntito live. Bai. Pene bat gu zuzenien ez egon itxena, ja izango zen zuzenean. Bai. Eta ba, bueno. Bueno, premio repetidiko da, ez da. Bai, a ver. Esplikakot barriro? Bai, Maitane, bai, mesedez. Premio izango da, Laixiar irratian, kamiseta bakarra. Limited edition. Limited edition. Lorartien proiektua. Bai, Lorartien. Maitanen Lorartien proiektua eskainiko kamiseta. I'm going to... No, I'm going to... Improvise. To Josi. To Josi. I'm going to Josi a t-shirt. And it will be the only one t-shirt. Only one. Of Laixiar Irratia. Between Landaras Project, t-shirt, Laixiar Irratia. Da, ya está. Hori zengo da sarixe, ez da? Orduen, Laixiar Irratiko kamiseta ofizial bakarra, Maitanen Lorartien proiektukue. Ai, ama zelako desmadre. Eta erantzunek. Zelako desmadre. Goratuko zu erantzunek, ez da? Erantzune idatziz, boleto bat. Audioz, 2 eta abestuz, 3. Gure telefono zenbakire, dala, ez dut ikusten, neskak? 6-4-0-3-9-9. Eta, bueno, norbaiti WhatsApp aspadeko be, ordeko guz gure sare sozialak. Aprobetxau, erabili, bai Instagram, Twitter, Facebook, 20. 20 zure generazioako Ander. Izan TikTok izenezik beste guztitzeko guz, eta ez dakit TikToken laster hasiko gara, ondo inaz. Eta, ba, bueno, hau izena aztiongo erronka itzela, politxe, guretzako lahordik izena, eta, ba, bueno, astiro agurtzen gogu. Amaitu jaku ja, enpori, Ander. Zelako errez azten dan. Bueno, horrez, batzutan nervioso harrapetan gaitu. Baina tita amaitzinako beti, tita amaitzen da. Gustura baten gara. Eta ganera gaur, hain landute eukindu hasieratik gure saioe. Eta, bueno, azkenien improvisatzen amaitu behar izan dugu, arazo teknikoa diela medio. Espero dugu guk gure baliabideak hobetzi, Baina landa bezkerrek asko entzule gu aguanteti erren. Itzelak sari, Egiz esan bida, zu barik eskintzek ezla eserri zengo. Oier barik eskintzek ez eserri zengo. Gure talde txikio barik eskinen eserri zengo. Eta mikrofonun atzin da benteniko aripe eskinen eserri zengo. Gaur erronka beri izen da, guri baino handiz jau, Bai, da oso fin ibili da teniko. Eskerrik asko. Ongi etorri zarri. Eta...
Urrengo astera arte entzule. Agur, ondo bizi. Na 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 na. Na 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 ooh na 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 Malkoa, yeah, yeah.